Leioan gelditu zen oera sartu aurretik. Lotan segitzen zuten uriko beste biztalek, baina igarri zitezkeen, ordurako, egun sentiaren zantzuak. Ostarte urdinak zeruan, eta eguzkiaren horitasuna batimendu nagozien kristaletan. Denbora luze gabe hasiko ziren geletako erlojuak deika. Gero, kolpetik, kalera joko zuten denek, Andreek eta gizonek, gizon zaharrek eta gazteek. Azperen egin zuen, lehenengoz jende guztiarekin biltzeko gogoa zeukan. Halakoa izan zen aldaketak bere bizitzara ekarri zuen posa, non etorkizuna itzal bakar bat ere gabea sumatzen zuen. Margaretenen espirituak gidatzen zuela iruditzen zitzaion, eta gidaritza hark, amandre batenak bezala, bakarrik ikusmira ederretara eraman zezakeela, eta etxe epeletara, eta lagun arte alaietara. Eta errealitateak berak ere arrazoi ematen ziola zirudien, berak espero izandako guztia jarri nahi ziola eskura. Batean, uriko kaleetatik paseoan atera eta festa giroan bokatuko zuen, musika eta luzu handiko saloietan. Urrengoan, bar batera joan eta ondartza alboko etxe batera inbitatuko zuten asteburua pasatzera. Beraien da, lehen utza bezala, egunetik egunera hasten zen. Luze gabe, soinekoa, estraina jantzi zuenetik hilabete ezela, bigarren etxetzat hartu zuen uriko private club bat, Atropos izenekoa. Batzuetan, hango taulatura igo eta kantatu egiten zuen. Egun batean, Atroposen lagun batzuekin zegoela, 41 urtetako profesore baten ezaugera eman zioten. Altua zen, ile eta begi oso beltzekikoa. Zedazko painelu gorri bat zeraman lepoan.